Lehen izlaria erran bezala Eneko Gorri izango da, plazara kooperatibakoa, soziologian, komunikazio zientzietan eta soziolinguistikan diplomatua da. 12 urtez Euskara teknikari izan da Biarritzen, eta gaur egun erran bezala plazara kooperatibaren sortzaile lanetan murgildua da. Ongi etorri Euskararen munduetara, nork nori begirada bat Ipar Euskal Herritik gaia jorratuko digu Enekok. Zuri hitza beraz, Eneko. Bai, egunon deneri, mila esker gomitagatik zemat argi, zekin gorrituko nahi zen. Mila esker gomitagatik, placer bat da, hemen izaitea. Badu 12 urte udaltopera heldu girela, heldu nahizela, eta Euskara teknikari baten ibilbidean udaltop espazio biziki importantea da, gauza asko ikasteko, inspiratzeko, elikatzeko, eta gero urtean zehar Euskararen alde lan egiteko, baita gure sokoan ere. Atzo hemen ginen, gauza asko ikasi genituen, baina ni gauza batekin sartu nintzen etxera, nahizlariak denbora bizikuntza kudeatu behar duela. Beraz, saiatuko naiz aski azkar egiten beranta ez akumulatzeko. Ikusiko duzen diaporama, alfer baten diaporama da, biziki minimalista, hitz gutxi eta irudi asko, hola ez naiz sobera luzatuko detaileetan. Anekdota labur batekin hasi nahi nuke, sartu haintzin aurkezpenean. 15 eta 25 urte artean ginuelarik Euskal Herria eta munduko txoko batzuk deskubritu izan genituen Euskal dantzari esker lagunekin. Erriz-erri biliginen, dantzan, musikan, kantuz eta bestan, eta Euskal Herria eta mundua ezagutzeaz gain, jende asko ezagutzeko aukera izan ginuen 10 urte hauetan. Eta besteak beste, topaketa asko egin genituen, eta batek markatu ninduen, eta gaurko gaiari lotua baita zuekin partekatu nahi nuen. Lapurdi Barnekaldeko gazte batekin topo egin genuen, bere dantza taldeko lehendakaria eta irakaslea zen. Eta azaldu zian nola herritar bat edo familia bat bere egira heldu zen aldi guziz, bera joiten zen bere etxera ate joka, abisatu gabe, eta aurkezten zizkion herriko sareak, ohiturak, itzordu importanteak eta kontaktu importantenak. Bera, etzen herriko etxeko langilea, etzen zinegotzia, justu dantza taldeko eta kultur munduko aktivista zen, eta beretzat biziki importantea zen desmartza horren egitea. Eta pasagin dituen zenbait minutu izketan, eta laizterro hartu nintzen berak praktikatik, nik baino gauza askoz gehiago ulertu zituela, guk beti baitugu gure teoria txikiak, eta berak praktikatik gauza batzuk ulertu zituen eta nahi nintzukezuekin praktikatu. Lehen gauza, errantzidana, zen jendea errezibitzen zuela berdin-berdin, 1500 kilometrotik etorri edo 5 kilometrotik. Makeatik etorriak edo Dunkerketik berdin errezibitzen zituela. Bigarren gauza izan zen, jakimezain laizter norbait instalatu zela herri hortara, joaiten zela segidan haien gana, ez itxoiteko haiek plazara edo herri mugimendura edo kulturgintzara etortzea. Herri aktivitate hortan asko insistitzen zuen. Eta azken gauza, errantzidana, zen ez zuela hori egiten haientzat. Ez zuen ahera egiten haiek ongi senditzeko, ongi errizibituak zirela senditzeko, empatia lantzeko, egiten zuen hori haientzat, guretzat, komunitatearentzat. Errantzigun, ez bat dute haiek etorri berriek parte hartzen herriko bestetan, kabalkadaren jantzien josketan, ez badigute atea irekitzen kaskarotak egiten dituglarik iauterietan, etxe ibiltzen girelarik. Denak izango gira galtzaile, bai haiek, bai gu. Eta horrekin egon nintzen anekdota horrekin, eta uste dut aski interesgarria dela eta zerbaiten sintomatikoa ere izan daitekela. Denbora pixka bat banu, esplikatu behar nizueke, Ipar Euskal Herrian nork dituen herriko bestak antolatzen eta nola dilustatzen diren. Esplikatu behar nizuek ere herri kulturak ze garrantzia duen belaunaldien arteko transmisioan, hizkuntzaren bizi berritzean, eta gauza asko esplikatu behar nituzke, baina denbora hori ez dut, beraz aintzina segituko dugu. Anekdota hau hemen pausatzen dut eta agian berantago berriz aipatuko dut. Beraz, gomitatu naute Ipar Euskal Herritik, galdetu diate erreak ongi markatzea, beraz entzatuko naiz hori egiten. Eta Ipar Euskal Herriko begirada ere ekartzen saiatuko naiz, eta 3 punpetan egin nahi nuke hori. Beraz, ongi etorri Euskararen munduetara, begirada komunitario bat,
Ipar Euskal Herritik. Lehen puntua izanen da, nor dira Nafarroa behera, Siberua eta Lapurdira bizitzera etortzen diren pertsona hauek, ikusiko duzu behar bada errepresentazioak edo usteak ez direla egiarekin hain urbilak. Biaren urratxe batean etorri berriaren ekosistemari buruz bizpairu gogo eta partekatzen saiatuko gira, eta gero nola iristen algiren haien gana, eta azken atal hortan, azken lau urteetan lantzen ari giren dispositibo bat aurkeztuko dizugu. Publikoki aurkezten dugun lehen aldia da, gainera egoaldean, Ipar Euskal Herrian aurkeztu eintzen, hemen aurkezten dugu. Beraz, hau da proposamena, sartu aintzin bi gauza txiki, bi gauza labur, lehena da gaur bakarrik naizela aholtza gainean, baina gogoeta horren gibelean jende asko badela, gelan direnak gaur batzuk, baina ez denak, beraz lan kolektibo baten eta gogoeta kolektibo baten emaitza partekatuko dut hemen, eta importantea da hori azpimarratzea. Eta bigarrena txiste moduan, ziazten txiste bat dela, baina Lapurditik heldu naizela, Lapurdi Euskal Herria dela, eta beraz Euskal Herritar gisa ere mintzatuko naizela. Atzo entzun baitugu Frantzia, Lapurdi, Nafarroa eta Siberuri buruz hitz egiterakoan, eta argiki utzi nahi nuke Euskaldun txenditzen girela, eta katalanek esplikatu diguten bezala, nahiz eta denak desberdinak izan, etorkizun komun bat partekatzen bali madugu, komunitateko kide girela. Eta guk Euskal Herritar gisa, Lapurtar gisa, edo Siberutar gisa, etorkizun komun desiragarri bat partekatzen dugula, Aramaioko jendearekin, Nekeitiokoarekin, Burlatakoarekin, Endaiarekin ez nahi segur, baina besteikin bai. Parentesa izten dut eta txiste batzen, ez dut neurrikin kesatu nahi, plazara sortzen ari gira eta ez da kesatzeko denbora. Beraz, etorri berriak. Nor dira Lapurdi, Nafarroa eta Siberura etortzen diren pertsonak. Ipar Euskal Herria askotan simplifikatzeko hiru zemakiarekin aurkezten dugu. Hiru lurralde dira, iparraldea ez da provintzia bat, hiru provintzia biltzen ditu, 300.000 pertsona bizi dira, bertan, eta urtero 3.000 pertsona heldu da kanpotik, 3.000 kilometro karratu betara bizitzera. Ados, hiru lurralde, 300.000 biztanle, 3.000 kilometro karratu, eski txikia, eta urtero 3.000 pertsona heldu dira kanpotik bizitzera. Laburbiltzeko lurralde txikia, bere etorkizunan bere eskuetan hartzeko tresna administratibo juridiko gutxi ditu, eta lurralde biziki erakargarri bat. Ipar Euskal Herrian azken 25 urteetan, Euskararen alojean urrats esanguratsu egoaldeko da, importante asko egin ditugu. 25 urtez, kontsentsu soziopolitiko bat eraiki da Euskararen alde Ipar Euskal Herrian. Jendartea eta klase politiko mailan ez da polarizazioa hondirik. Gehiengo bat Euskararen alde senditzen da eta biziki kontrako diskurtso guti entzuten da. Biziki minoritarioa da eta ez da entzuten. Eta hau, duela 25 urte eraiki den kontsentsu bat da eta oraindik indarrean da. 25 urtez irakaskuntza asko garatu da eta horren ondorioz, gazte belaunaldiak geroz eta euskaldunagoak iristen zaizkigu. Ezkira EAEko kopuruetara iristen eta orainik urrungira, baina hau hori ere txalotu behar da. 25 urtez ere, helduentzat euskara ikasteko formulak asko ugaritu dira, eta hori ere gure alde doa, euskararen biziberritze prozesuaren alde doa, eta duela 25 urte, Ipar Euskal Herrian eragin bat duten 4 instituzio publiko nagusi elkartu dira main baten inguruan, Euskararen aldeko hizkuntza politika partekatu baten diseinatzeko eta horren obratzea arduratuko den instituzio berri bat sortzeko, hau da Euskararen erakunde publikoa, eta bertan biltzen dira estatua, eskualdea, departamendua eta herri elkargoa gaur egun. Beraz, azken mende laurdenean, urrats biziki importantak egin dira. Baina gaur egun errealitatea oraindik biziki komplikatua da, biztanleriaren 80% ez daki oraindik euskara, kare erabilera biziki apala da, Baiona batean gaztelera entzuten da euskara baino gehiago, euskara alegalitate egoera batean dugu, eta atzo Josebak eta pasaren igandean herri urratsen EIP-ko lehendakariak berak aitortu dutenez, euskararen erakunde
publikoa, krisi politiko eta ekonomiko batean kokatzen da. Hau da pixkat Ipar Euskal Herriari buruz. Gero, etorri berriei buruz zer egan. Etorri berriei buruz askotan baditugu aurreiritzi asko eta estigma asko. Eta kokatzen giren tokiaren arabera, behar da etorri berriaren inguruan etiketa edo irudi desberdin bat emanen dugu. Ilustratzeko. Miarritzen kokatzen baldin naiz, niretzat etorri berria izanen da 28 urteko gazte hiperkonektatu bat. Barnekaldeago joiten baldin naiz, itxasun adibidez, itxasun niretzat etorri berria izanen da Bordaletik etorritako familia bat, adin txikiko bi aurrekin. Eta domintxinera joiten baldin naiz, horreinik barnekaldeagoa, etorri berria izanen da bere figura klasikoa, erretretarat etorritako bikote hori, jubilatzera etorritakoa Ipar Euskal Herria. Eta beraz, topiko asko ditugu, baina beti bada triptiko bat, Paristarra, diruduna eta erretretaduna. Eta begiratzen ditugu datuak, odapak, intzek eta gaindegiak atera dituen datuak, ikusten dugu errealitatea objektibatzeko beharra eta ez dela bat ere hain simple. Erraiten delarik urtero Ipar Euskal Herria 3.000 pertsona bizitzera heldu direla, errealitatean askoz gehiago da, 3.000 da saldoa. Urtero 12.000 pertsona heldu da bizitzera, eta matematiketan ez nahizona, 9.000 ateratzen dira. Ateratzen diren erena, ikasketa garaiko pertsonak dira. Ez dakik gudenak ikasketetara abian direnez, baina behintzat 16 urte artean dute, ateratzen diren erenak. Eta etortzen diren 12.000 hauek, nor dira eta nondik heldu dira. Ikusten dugu gehiengo absolutua, ez dela erretretaduna, baizik eta 20 eta 29 urte arteko jendea. Jende aktiboa, aurrak dituenak, eta Ipar Euskal Herrira bizitzera heldu dena, ez kasualitatez, iparaldera ez jende gutxi heldu da kasualitatez, zerbaiten bilat heldu dira edo aukera bat zabaldu zaielako, eta gutxiengo bat baizik ez da erretretarat heldu gurera. Nondik heldu dira, gehienak, ia euneko frantses estatutik heldu da, metropoliatik edo hexagoniatik heldu da. Eta zehazkiago, ez Parisetik, Canetik, Normandiatik, baizik eta Grand Sud-Ouest deitzen den eskualdetik. Ego mendebaldetik heldu dira, gehienak. Eta pandemia ondotik behatu den fenomeno bat ere bada, ez dira heldu Ipar Euskal Herrira bakarrik. Mugitzen dira asko, eta telelanak eta COVID ondoko giroak sortua, behar bada pasako dituzte 3 egun Ipar Euskal Herrian, eta beste 5 egun Bordelen. Edo 3 egun Tolosan eta 5 egun Ipar Euskal Herrian. Mugitzen dira. Eta aurrak egongo dira beti eskola berean Ipar Euskal Herrian, baina gurasoak mugituko dira. Beraz, bada ere biztanleria mota hori. Eta hori importantea zen, zehaztea, zenta jostatzeanko ginatezke Ipar Euskal Herriko eta Ego Euskal Herriko desberdintasunak egiten etorri berrien inguruan. Ipar Euskal Herrian biziden jendearen erdiak hasik, Euskal Herritik kanpo sortua da. Ego Euskal Herrian, laurdena baizik ez da. Ipar Euskal Herrian, etorri berriak 96,3 frantses estatutik heldu dira. Eta Ego Euskal Herrian, 60 penintxulatik. Ipar Euskal Herrian, gehienak heldu direnak, dira Grand Sud-Ouest eta Parise eskualdetik, atzo aipatu denaren arabera, hemen Ego Ameriketatik, Afrikatik, Europa ekialdetik. Guk Ipar Euskal Herria tamalez biziki erakargarria dugu eta jendea heldu da horrela bizitzera, eta hemen erakargarritasun hori eraiki nahi da. Hainbat desberdintasun egitetanko genituzke, baina labur bilduz Ipar Euskal Herrira bizitzera heldu den jendearen buruetan, frantses estatuko ateratzen ditut makoak. Frantses estatuko eskualde batetik, frantses estatuko beste eskualde batera bizitzerat heldu diren ele bakar eta kultur bakarreko pertsonak dira. Eta Ipar Euskal Herrira iristean, nortasun eta kultura azkar batekin topo egiten dute, baina hori haintzintik ez zuten imaginatua. Ez dira heldu haien kultura aniztasunarekin gure lurraldea berastera, zaintzen dut nola konatzen dugun gauzak, baina
hori importanta da zehaztea. Konklusioan gero berantago aipatuko dut. Eta etorri berriak eta euskara. Azken 10 urteetan etorri berri diren jendeak zer harreman du euskararekin. Egan dezakegun lehen gauza da, Ipar Euskal Herriat iristen direlarik, biziki fite topo egiten dutela hizkuntzaren gaiarekin. Baina untxakarrakatuz gero, hizkuntza izanen da herritartzeko azken urratsa haientzat. Azken urteetan, plazararekin tailer asko egin dugu eta taileretan, izan eskoletan, enpresetan, administrazioetan, turismo bulegoetan eta historio, askotan topo egiten dugu etorri berri batzuekin. Eta etorri berriak erraiten digute haien ibilbidean hainbat lurralde ezagutu eta gero, Euskal Herrira, Ipar Euskal Herrira iristerakoan, atentzioa pizten zaiena da Euskara presente dela beste tokitan baino gehiago behar bada. Behin, Bretaindar gazte batek, Bretainian sortu, haunditu, lan egin eta egin duen batek, jan digu, maite dut Ipar Euskal Herria, hemen baduzu kultura bat, baduzu hizkuntza bat, ni haunditu naizen tokian ez da hori guzia. Eta jan digu, Bretainian, baituzu gutxinez bi hizkuntza gutxitu, Bretaindarra, baduzu galoa, baina bere 30 urteak egin zituen, Bretaindarra eta galoa ikusi gabe ere. Beraz, lehen horra da erraitea, Euskarak baduela presentzia minimo hori, bide seinaletikan, hizkuntza paisaian, karteletan, bizikulturalean ere, eta horrek atentzioa pizten die. Eta ez da gutxi, ze hizkuntza paisaiak markatzen du zerbait. Hemen Euskara ere bizi da espazio publikoan. Eta lehen impresio hori biziki importanta da, lan bat abiatzeko aukera eskaintzen digulako. Ze etorri berri den jendeak urteak eta urteak pasatzen balima ditu, biziki fite oartuko da, Euskara jakin gabe biziki eroso bizitzen aldela Ipar Euskal Herrian. Eta gu onotik etortzen alko gira gure dispositibo, diskurtso, ekintza eta tresna guziekin Euskarara urbilarazteko, berak erranen du hor bada disonantzia bat, zuk erraiten idazuna, eta nik egunero hemen bizidudanaren arabera. Beraz, hau biziki importanta da goiz lantzea, eta baita ere turismotik, Ipar Euskal Herriera bizitzera duten jende askok, Ipar Euskal Herria deskubritu du turismoaren bitartez. Bigarren gogoeta da, erraitea Euskararik gabe biziki untxa bizitzen aldera Ipar Euskal Herrian, tamalez, ohartu gabe ere, deia. Zerbaiten onotik pasatzen direla. Eta badira, duela 10 urte bizitzera etorritako pertsona batzuk, bask senditzen direnak, eta haien bask sentimenduri moldea arrun desberdinetan bizitzen aldutela, bez batza batean kantatzen dute, larun batean errukbira doazte, batzuk pilota egiten dute, baina Euskara jakin gabe biziki eroso bizitzen direla. Eta hori lantzeko beharra ikusten dugu. Atzo Laudiokoek Far Westa ipatu digute, guk basamortua ipatzen alko ginuke, etorri berria ikusten dugu, etorri berriak ikusi beharrean, eta guretzat importanta da, fite egiten dut, ikuspundu integral batetik jorratzea afera. Euskalgintzan ari girenek maite ditugu sailkapenak, segmentazioak, jendeak kaza batzutan sartzea, eta hainbat irizpideen arabera egin izan ditugu. Plazaran azken urtean garatu dugu segmentazio bat guri balio diguna, perfektua ez dena, baina balio diguna jakitea jendeak zer senditzen duen Euskararekin eta zer beharko luken parean. Hor gurutzatu ditugu bidatu, bata hizkuntza gaitasuna eta bestea hizkuntzarekilako, Euskararekilako harremana, eta hainbat publiko desberdin zehaztu ditugu. Horrekin erran nahi duguna da, ezin dugula etorri berrietan eragin, ez badugu ikuspundu integralago bat. Hau da, Ipar Euskal Herrian, iduritzen zaugu, sumeki mintzatuz, kategoria guziek badutela Euskararekin korapilo bat gutxienez. Eta ezin dugula eragin bakarrik erdaldun neofitoan edo etorri berrian, ez baditugu patologia txiki guziak sendatzen jendarte osoan. Ez baditugu diskurtso komun bat eraikitzen denentzat balio duena eta dinamika orokor bat, mediazio dinamika orokor bat sortzen duena, alferrik litzateke. Biziki konkretuki eta kategorietan karikaturan sartzeko, erraiten badiegu etorri berriari ongi etorri Euskararen mundura, Euskara ikasi eta ziurt Euskaldunan bilakatuko zira eta harrera eginen dizugu, baina Euskaldun komplexatuak
Euskal Tegitik ateratzen den egaduna ezpadu errezibitzen, 6 urteko ibilbidea izorratzen dio. Beraz, jendarte osoan lan egiteko premia ikusten dugu. Hortarako dinamika bat sortuz, mundu batzuetatik besteetara ekarriz etorri berria, eta hor ez dugu guk ezer asmatu azken 70 urteetan Euskal Herria gai izan da inklusio dinamika bertutetsu horren sortzeko. Harinez begiratzen zer erranta zer ez. Gauza txiki bat justu eranen dut. Atzo entzun dugun lehen gauza izan da agera protokoloa. Eta protokolo itza, iparaldetik ikustea, protokolo, bikain. Protokoloak beharrezkoak dira, behar dugu planifikatu, antolatu, arautu. Protokoloak badu zerbait hotz, mekaniko eta agerak behar du zerbait goxo, bero, urbil ere izan. Eta beraz gu lantzen ari giren dispositiboa, mediazio dispositiboa, zentzortan elikatzen hasi gira. Badu lau urte lanean ari girela horrentzat, datorren udazkenan existitzen hasi beharko litzateke, Euskarara jendea urbiltzeko mediazio dispositibo bat. Mediazioa zer da? Frantses estatuan, 70 urtez, kultura demokratizatu nahi izan da. Kultur ibilbideetatik urrunden jendea kulturara erakarri nahi izan da. Hau da mugimendu bat sortuz, eta ez bakarrik komunikazioan eraginez, ez bakarrik kultura auzo pobretara ekarriz, ez bakarrik auzo pobretako aurrak museoetara ekarriz, ekosistema oso bat, mediazio plangintza oso bat plantan eman dute kultura demokratizatzeko. Kultura hitzak entzen badugu, eta Euskara emaiten badugu horren horrez, sortzen aldugu mugimendu, demokratizazio mugimendu berdina, mediazio linguistikoa deitzen alko litzatekena. Eta hau da pixkat on dispositiboak imaginatu nahi duena, on pizten gaituena, se konekte ale Euskara. Lau ekintzaren inguruan gogoetatzen ari giren zerbait da, webbune erreferente bat izango duena, Euskararen ataria izanen dena, dantzak badu berea, Euskal kulturak badu berea, Euskarak ere behar du. Beste aldetik egoitza partekatu bat, hirugarren toki bat, tierlio bat, Baiona txikian, toki biziki estrategikoan, Euskararen munduetara sartzeko, eta hor, etorri berriak atsemango ditu iztegiak, atsemango ditu aditzen taulak, atsemango du informazio publikoa Euskarari buruz, eta bartabar. Hirugarren ekintza dira paperezko Euskarriak, badu 25 urte hizkuntza politika publikoak garatzen ditugula, baina gaur egun ez dugu eskurririk Euskararen irakaskuntza eskolan esplikatzen duenik. Ez dugu eskurririk heldu batentzat Euskara nola ikastenen iparaldean azaltzen duenik. Ez dugu paperezko Euskarririk hizkuntza eta euskalgintza aurkezten duenik. Beraz, iruditzen zaigu biziki importantea, papera ez da agortua eta informazio dispositiboak garatzea. Eta azkenik terrenoko ekintzak, joan behar dugu jendearen gana, merkatuetara, eguberriko merkatu, elkarte foro eta historioetara. Eta hortan, etorri berriak badu zentraltasuna handia, baina ez bakarrik, lau publiko desberdintzen ditugu, bat gurasoak. Haur euskaldunen gurasoak. Izan erdaldun edo euskaldun, berdin du gurasoak baditu beharrak. Eta gaur egun Ipar Euskal Herrian, 14.000 pertsona unkituak dira gai horrekin. 14.000 ama eta aitak badute aur euskaldun bat etxean, basamortu linguistiko batean bizi dena. Zer eskaintzen dugu beri. Bestak dira euskal ikasle helduak, euskaltegian direnak edo haien baitarik euskara ikasten dutenak. Gaur egun 1.500 dira, 1.200 aekan eta beste guziak beste euskaltegi batzuetan. Haiek ere badituzte behar batzuk, zer ekartzen diegu. Gero baitu euskaldunak, 75.500 gutxi gora bera, elebidun hartzaile edo elebidun oso, eta haiek euskaraz gehiago bizitzeko bidean, mediazio ekosistema hori proposatu nahi diegu, eta azkenik interesatuak liratezkenak dira 150.000 pertsona ikusten da pixka bat, nun diren heldu lekuak. Beraz, eskaini da indena da dinamika oso bat, onboarding edo enberkamendu dinamika bat, ez zira lurreratu Euskal Herriera, eramaiten zaitugu, iguarazten zaitugu gure treinean. Eta konklusiorik gabe bukatzen dut, hori da? Ados. Beraz, baduze galderarik enekorentzat, norbaitek badu?
Nik eginen dizut lehena. Egota. Aipatu duzu gutxi gora bera, baina basamortu linguistikoa aipatzen da iparraldearentzat, eta egia da gu bizigiren eremuan, Baiona Biarritzean gelun, askotan ezotegiren gu etorri berriak bezala sentitzen, han bizi den jendea baino. Bai. Edo hola ikusten gaituzte kanpotar bezala gehiago. Bai, azken moikanoak bezala edo. Hori da. Bai. Kaso egiten dut, eta konklusioan garatu nahi nuen ideia bat, berbada garatuko dudana eta hori lotua dena ere. Etorri berri askok eta frantses edabideetan indarrean den diskurtso batek, etorri berri askok, importatzen dute berekin. Frantses estatuan indarrean den diskurtso deklinista bat, arrazista bat, eskuin uterrekoa. Eta gaur egun entzuten da jende asko Euskal Herrian, Ipar Euskal Herrian sortu dena, eta Euskarari, ikastolei, Euskal kulturari bizkar eman da bizi izan direnak. Eta etorri berri fenomeno horrekin, hasten direna garatzen diskurtso biziki itxi bat, arrazista bat. Ezagutu duten Euskal Herria ez dutela gehiago ezagutzen, eta etorri berriak mehatxu bat direla. Nire ustez biziki zaindu behar dugun zerbait da. Gauzak aldatzen dira, baina Euskal Herria bere osotasunan beti kokatu da Europa mendebaldeko pasabide haundiko zonalde batean. Eta mendetan zehar beti aldatuz joan den lujalde bat da. Eta gaur egun badugu sentsazio aldaketak biderkatzen ari direla eta abiadura hondian gertatzen ari direla, baina antolatzen baldin bagira aldaketa hauei aurre egiten aldiegu. Ez nuke nahi erori diskurtso deklinista batean eta mehatxu guzia Paristar diruduna dela eta gutxiengoan senditzen girela gure herrian. Zenta hori hartzun egiten du zemur batek erranezakena frantses estatu mailan eta gerozta jende gehiagok pentsatzen dutena. Guk, nik behintzat, eta pentsatzen dut on gogoetan parte hartzen dugunek, Euskararen aldeko borroka ez dugu logika horretan ikusten. Ez gira iraganaren alde edo izenean borrokatzen, etorkizunaren izenean bai. No? Eta jendarte ederrago, libreago, berdinago, justuago baten alde. Eta hori ez da deklinistek nahi duten jendartea. Guk bai. Hau da soinu atxoan bitartean, Beste galderarik? Ez dut ikusten, bai. Justu, oak bat, atzo justuki ez dugu, denboraren gatik ez dugu aukerarik izan hor galdera bat pausatzeko edo, eta biltzeneko dispositiboa aipatua izan delarik. Nahi nuen berriz aipatu, zenta lotua da ere gaurko hitzaldiari, aipatzen zen momentu batean, ustut hor zestoan hor izan zirela hor saioak eta aipatzen ziren eskualdunak haien artean, edo batzuk erantzutela, egun nahi dugu egur artean izan, eta aipatua izan da, sentitzen hartzera pixkat xenofobia hortan. Eta egia da, ulertzen dut erran izena, baina gero, eneko keraten duen bezala, behar da dena zaindu, egia da ere, adibidez guk ikusten dugu intzak erran duen bezala, proporzioan minoritate bat geherarik, badakit hor, anekdotak emaiteko, edo bintzat matematikoa den gauza bat, Ziburuko ikastora sortu zelarik, baziren 4 ikasle, eta bat zen frantses duna. Eta beraz, frantsesak hor badu biziki euskara maila ona gaur egun. Zenta beste 3 eskualdunak ziren. Eta beste ikastora batan ematen maituzu hor, 10 aur eta 5 dira hor eskualdunak eta beste 5 ez direnak. Egia da, horrek baduela, eta hori matematikoa da, eta ez da rasismoa, nire ustez, matematikoa da, horrek baduela eragina eta euskaren kaltetan dela, euskara mailaren kaltetan. Eta ez dut atera biderik, eta gainera hor gira hor bi egun partekatzeko, goetatzeko eta hola. Baina bada, uste dut badera hori ere, bezenta aipatu izan dugu ere hainitzetan ganasguneak behar genituela. Eta behar da kasu eman, behar dugu irekia izan eta behar ditugu gura ganasguneak ere. Eta beti pentsatuz ere hor euskararen zer nahi dugun eta ze euskara maila nahi dugun hor gure egian ere. Nahi dugu eskualdunak, nahi dugu denak eskualdundu, nahi dugu denak izan dezaten hor jajera baikor bat, eta ez dugu nahi ere euskara maila biztikia para hor etorkizunean.
bertzen, zakitarregi izan nahi zen, baina nahi nuen pixka eta hori aipatu. Soinu bat dugu? Bai. Ion behar dut? Ez, egin, erantzun. Bai, interesgarria dena, eta laudiotarrek egan duten bezala, dena dugula irabazteko, eta berrera ikitzen ari girela, jendarte komplikatu gortan, Ipar Euskal Herrian, Euskara, lujaldea eta herritarren arteko harreman bat. Eta hori, ez zindugu bakarrik berrera txoko batetik, denetatik eraiki behar da, eta errealitate sozio eta psikolinguistikoa aintzat hartzea importanta da, justuka ipatzen duzun dinamika hauek kontutan hartzeko. Nik pumpean hartu nahi nuke gai hori, badelako ere tentazio bat, sekulan existitu ez den ikastola baten idealizatzeko, eta ederrago zela lau ginelari klasean ez eta gaur egun. Eta nik soziologian ikasi nuen errealitatea zenbakiekin ikustea, eta gure errealitatea zenbakiekin ikusten dugularik, maiten dit gogoa banku batera lan egitera joitea, edo etxeak saltzen hastea, zenta Euskal Gintzarekin ez dugu torkizun handirik Ipar Euskal Herrian. Baina herri mugimenduak ikasi dian beste zerbait da fatalitaterik ez dela eta lortzen handira gauza handiak. Dula 60 urte ikastola sortu duten bi familiek edo 3 familiek imaginatzen bazuten 60 urte berantago 38 ikastola izango zirela eta datorren urtean 4.300 aurren einak gainduko ginula, ez zuten sekulan sinestuko. Eta bai ikastola aldatzen ari da, bai perfil soziolinguistikoa aldatzen ari da, bai gurasoak aldatzen ari dira, baina beti aldatzen ari zen. Eta ikastola garbia existitu balitz, nien nintzen ikastolan izango, zen nire familian ez da Euskaldun bakar bat, nitan erarreba aparte. Eta beraz, mirakulu txiki guzi hauek aitortu behar dira, eta erreproduzitzen lagundu behar dira, 80. hamarkadako jendartea ez da gaur egungoa, baina ez dudarik gai izango girela gaurko desafioi aurre egiteko. Eta horako espazioak lagunduko gaituzte. Eta horrein banoa. Eta horrein bazoaz.